2022ko grebaren ostean, estatu mailan hasi dira beste erkidegoetan mobilizatzen, eta apirilaren 7an badijoaz greba mugagabera Madrilen. Orduan sortu da estatu mailako plataforma bat, eta gu bertako kideak gara, eta maiatzaren 7irako deialdi bat bota dute estatu mailan erkidego guztietara. Orduan gu gehitu gara maiatzaren 7an greba egitera, hemen ditugulako motibo pila bat, batez ere aldarrikatu nahi dugu gehiegizko ratioa, eta bestalde greba ostean sartu zizkigutenean errefortzuak haurreskoletan sortu zituzten jornada erdiko lanpostuak. Orduan gaude gela bakoitzean 2 unitate, 2 hezitzailerekin eta laguntza figura batekin dagoela jornada erdia. Orduan laguntza figura hauek soldata penagarria dute, beste lan bat behar dute, edo beste norbaiten menpe bizi dira, edo estatu mailako laguntzen menpe bizi dira, bizirauteko ez dira iristen. Gainera, beharrezkoak dira jardunaldi osoan haurreskoletan, berez beste 2 beharko genituzke dela bakoitzean, eta orduan grebara goaz batez ere aldarrikatzeko gure lankideen egoera prekarioa. Zaintza eta feminizatua den sektore batean. Hasi garaia ostegunero eskoletan familiei zabaltzen informazioa, gero aste santua eta gero bilduko gara berriz, eta hasiko garaia antolatzen greba. Duintasuna behar dugula aurreskoletan, geletako masifikazioa jasanezina dela, naiz eta politikariek esaten duten dena primeran dijoala, gezurra hutsa da, sinatu zen akordioa ez dute bete, eta hemen jarraitzen dugu borrokan eta etorkizunean, ez dakit, horrela jarraituko dugu poliki-poliki.